Guardión, independentzia zale guztioi. Gora independentzia! Bueno, gaurkoa jaiegun inposatua eta iraingarria da Euskal Herritarron gehiengoarentzat. Ez digute Espainiako konstituzioa ospatu egin arazi nahi, Euskal Herriari bere naziotasuna eta eskubideak ukatu eta burujabetzarako bide guztiak ixten dizkion konstituzioa, hain zuzen ere. 70. hamarkadako transizioaren iruzurraren erdian, diktadurarekin hautsi beharrean, demokrazia baitzeko tresna bilakatu zen Espainiako konstituzioa. Euskal Herriarentzako benetako kartzela. Frankismo garai luze eta latzaren ondoren, 4 hamarkadetan zehar, gure herria sufritzen ari den kartzela. Gaur egungo ustelkeria eta krisi ekonomiko, politiko eta etikoa transizioaren iruzurraren ondorio horian. Hori guztia, badakezue, Espainiako konstituzioaren ADN-ean dago, genetikoa da. Frankismoaren ADN bera dalako. Eta ADN horretan ez dago, ez demokraziarik, ez justizia sozialik, ez diversitate eta ez da elkartasunaren arrastorik ere. Ez da herri eta nazioen aitortzarik eta eskubiderik ere. Genetika horretan, ADN horretan, Espainiako imperio genozida, suntzitzaile, zaharraren eta frankismoaren arrastuak dira nauzi. 1978an inposatutako estatu ereduaren porrota eta bigarren transizio baten beharra, Euskal Herrian behintzat, nabarmen ikusi zen 20 urte igaro baino lehen. Baina ez da urratzik egin. Eta ia beste 20 urte daramagu blokeatuta. Eta Euskal Herria blokeo horren erdi-erdian bahituta. Eta 21. mendeak aurrera egina da, gure etorkizuna arlo guztietan eraikitzeko une erabakigarri hauetan estuak lotuta gaude. Inolako burujabetza aukerarik gabe. Eta inoiz baino argiago ari gara ikusten dependentziaren kaltea. Menpekotasun hori gure etorkizun politikoa, ekonomikoa, soziala eta kulturala egunero hipotekatzen ari da. Euskal Herria hipotekatzen ari gara. Eta, azperen da orain. Orain, Espainiako konstituzioaren erreforma irator. Ultranazionalismo zanpatzaile Espainiagaren erantzuna autonomien estatuaren krisiari eta Kataluniako prozesu independentistari. Berriro ere, inolako aldaketa demokratikorik gabe, berzentralizazioa eta ukazioa nagusi. Herri eta nazioen kartzelaren hormak sendotu egin nahi dituzte. Beste 40 urte oraindik iraun dezan. Iruzur berri baten aurrean gaude. Eta hemen ere, beste azperen bat, hasi dira erreforma horretara egokitzeko helburua duten autonomia estatuen erreformetaz hitz egiten, berba egiten. Inora ez garamatzan bidea. Euskal Herriarentzat beste 40 urtetarako kartzela ekarriko duen bidea, zoritxarrez. Euskal Herriak beste edozein herri edo nazioaren moduan bere bizi-iraupena bermatzeko eta bere etorkizuna eraikitzeko burujabetza behar dugu. Eta mundu honetan aitortzen den burujabetza homologatu bakarra estatu izatearena da. Eta hoxe baino uste nahi, estatu izatea. Gero eta argiago dago gure etorkizuneko alternatibarik onena eta errealena Euskal Estatu demokratiko eta soziala eratu eta Euskal Errepublika aldarrikatzea dela. Estatuko menperatzailea betikotu dezakeen bidea eta gure asmo eta helburu guztiak ondatu aldituena zoritxarrez.
21. mendean globalizazioaren aurpegirik gogorrena nozitzen, sufritzen ari garenean, gure etorkizuna erabakitzeko eskuntzik, asimilazio horren mende, herri izatetik ez izaterako prozesua, arriskuri benetan oso erreala da, begibistatea da. Beste 40 urteko dependentziak egundoko kalteak ekar ditzake Euskal Herriarentzako eta arlo guztietan. Euskal Herriak beste edozein herri edo nazioaren moduan bere bizi-iraupena bermatzeko eta bere etorkizuna eraikitzeko burujabetza behar dugu. Eta mundu honetan aitortzen den burujabetza homologatu bakarra estatu izatearena da. Eta hoxe baino espero nahi, estatu izatea. Gero eta argiago dago gure etorkizuneko alternatibarik onena eta errealena Euskal Estatu demokratiko eta soziala eratu eta Euskal Errepublika aldarrikatzea dela. Euskal Estatuaren aldeko politiko berria aktibatu eta metatzeko garaia dugu. Mugimendu independentista indartsu bat martxan jarri eta hegemoniko bilakatzea da aurrean danok daukagun erronka. Beraz, zuen zarete hasia, zuen zarete mugimentua, danok gara, animo eta aurrera. Gora Euskal Estatu!